Bómanse Juan Beino Txoko, bazaiz, zelaitik, basotikan, no? Menditik barrena. Tan ikusten du, Aseriko, arbol baten gainean bere kumekin. Eta harrituta. Hi, Aseriko! Zer egiten du gor? Hor gainean igota, txori bate moduan. Eta, ba, bentxe bazpadere, nire aurrak zaintzen, ibezalako jendaian gati. Eta, ba, nik ez diatez erringo, baina, ara, gozean auketa. Botei da, nire horretako bat, eta, to, nola bateko jat, nire horretako bat, ez. Ba, botatzen ez badiak, jatta arbola bertan bera botako jat. Eta, bai, zea, eta, hasten da, otxua, zea, izatxakin, damba, arbolei jota jo, eta alako batean, aserikume bat, taka, eroi, eta otxua, han. Eta, botai da beste, bai, zea, orain gutxe gozizkiat, eta, botai da beste bat, eta zetz, eta otxua, hasten da, eta otxoko, pampa, arbolei, eta beste, kume bat, eroi, eta gua jan. Eta horrela, taka, denak eroi, eta kume guztiak jantzituen. Gero, egarriz edo, errekara horbildu zen, eta nosten da, dean, tripa ondo bete arte, aserikumeekin, eta urarekin, eta antxe, ba, siesta, bazkalostean, siesta, angalitzea, lo, horren aseriko geizen da arbolatik, ikusten duenean bertan, labain hartu, tripak ireki, eta bere kume guztiak atera zituen. Eta antzuden harri batzukin, otxoaren tripa bete berriro, ua josi, eta aldegin. Otxoaz natu zenean, egarriz, eta azten da eaten errekan, eta harrien pixuakin, kargakin, errekare hoi, eta antxe, itota, geratu mentzen, otxoa.